geroa ikusi dugu. Oztopo eta traba guztien gainetik, euskararekin dugun konpromisoa aldarrikatu dugu. Harro adierazi dugu, euskaraz bizi nahi dugula, eta bagarela nor, eta euskarak ematen digula identitate hori, euskal komunitatearen parte egiten gaituela. Euskal hiztun izan ala ez, harro zabaldu dugu lau haizetara ekosistema bat eraiki behar dugula euskararen bueltan. Euskal komunitatea, euskara ardatz duen komunitatea. Euskararentzat etorkizun hobea eraikitzeko adostasun zabala dugu, eta Idurre Eskizabel Euskalgintzaren Kontseiluko idazkari nagusiak esan bezala, premiazkoa da euskararen aldeko hizkuntza politiketan jauzia egitea. Hizkuntza politiketan eragiten segituko dugu. Erakundeen erantzukizuna delako euskaraz bizitzeko hizkuntza politikak ezartzea eta bermatzea.